Bueno, guztioi. Transizio garaia, 1977ko amnistia legea, bortizkeria politikaren inpaktua eta gatazka soziala. Bueno, gai potentea da, ez? Hor gauza asko daude. Zuek erabakitzen duzue gaia, ez? Hori esan diate, zuek ez dakiz zergaitik erabaki duzue gai hau, edo, bueno, selektibidea sartzen dalako, ez? Pesatzen dut, edo, bai? Bueno, nahiko gai interesgarria, baina hemen barruan jat tituluan gauza asko daude, bai? Transizio garaia ikusiko dugu nondik nora doa, CP-etan gaude, zeren historialariren artean ez dago adostasunik noiz hasten da transizioa eta noiz bukatzen da, hori ere ikusiko dugu, baina lehenengo gauza da, ikusi duguna lehenengo gauza izango da, zer den transizioa, bale? Guk zerbait ikasten dugunean, azterten dugunean, lehenengo gauza da jakitea zer definitzen du transizio hitza, ez? Hau da, sistema batetik bestera pasatzea, ez? Orokorrean, laburbilduz da transizio bat, bai? Baina aurrekoarekin erabat hautsi gabe, bai? Zerbait gertatzen da. Baina berria, sortzen den berria, ez da gauza bera, ez da zarrana, bai? Dago transizio bat. Beraz, aldaketa hori ezen erabatekoa, ezen haustura bat, momentu baten bum bukatzen da zerbait eta hasten da zerbait berria, baizik eta dago transizio pauso batzuk. Eta zerbait geratzen da horatzen. Eta kasu honetan, transizio asko ez da bakarra Espainiako transizioa, beste transizioa historia garaikidean, beste transizio beste herrialdetan badaude. Transizio kasu honetan da diktadura batetik sistema demokratiko batera. Ezen haustura bat, ezen jarraipen bat, transizio bat. Baina, karo, hau dena ulertzeko, nola izan zen transizio hori, dena ulertzeko jakin behar dugu zer zegoen, eta zegoen diktadura bat. Jakin behar dugu diktadura hori, testuinguru ezagutu behar dugu. Ulertzeko ondo zer zen transizioa. Eta lehenengo da jakitea, ja ikusi dezue, baina egingo dugu repaso txiki bat edo gainetikan, diktadura frankista 4 hamarkadako diktadura izan zen, iraun zuen 4 hamarkada. Eta 4 hamarkada horietan diktadura berea izan zen, berdina, Franco, printzipio berdina defendituzun, ideologia berdina jarraituzun, 4 hamarkada horietan, eta errepresio etengabe. Jaio zenetik, hasieratik, bukaeraino. Zergaitik esaten dizuet hau, zeren normalean ikerketa gehienak, pelikula gehienak, dokumentalak, gerra eta gerra ostekoari buruz. Normalean, esumazioak ikusten duzunean, telebistan, teleberrian, dana da gerra, dana ez, baina gehienak ikertzen dana da frankismoari buruz, da gerra eta gerra ostekoan kokatuta dago. Eta hori bere arriskutsua du, zeren frankismoaz, tamalez, ez zen bukatu Bigarren Mundu Gerrarekin. Hau da, ez zen bukatu 1945ean. Tamalez, jarraitu zen 2 hamarkada gehiago. Eta hau azaltzen badugu, eta hau ahazten badugu, hori diktadura zuritzeko arriskua dago. Arriskua dago, eta azken urtetan egindako ekintzak, frankismoaren egindako errepresioa, justifikatzeko arriskua dugu ere bai. Eta hori gertatzen bada, ez dugu ulertuko ondo zer zen transizioa, diktadura batetik, sistema demokratiko batera. Beraz, daukagu 4 hamarkadako diktadura bat, nun bizirauteko, mantentzeko bere sistema, errepresio eremu guztietan ezinbestekoa izan zen. Milaka hildakoa, desagertuak, torturatuak, esilioak jun zirenak, baina ez bakarri gerra eta gerra ostekoan, 60. hamarkadatik aurrera ere bai, bueltatuko dira hildakoak, torturatuak, exilioa, violentzia. Ze gertatzen da 45-tik 60 hamarkadara, hor dago koska bat, nun errepresioa zuzena kopurua jaitsi zen asko, eta gertzen da zeharkako errepresioa. Emakumeren estigmatizazioa, non dago oposizioa frankismoa 45-tik aurrera, edo lurperatuta, edo esilioan, edo izugarekin etxean. Baina errepresio mota ezberdina ematen dira, zeharkako errepresioak.
euskara, kultura, eta bar. Eta milioika biktima horiek, eta beraien senidean, esaten digutena da, nazioarteko mailan, eskubidea dauzkatela. Bai? Egia, justizia eta reparaziorako eskubia daukate. Ez bakarri frankismoko biktima baizik eta baita ere transizio garaiko biktima ere. Bai? Eta hori importantea da. Zeren transizio horretan zergaitik biktima, transizioaren biktimak ere daukate eskubide hauek. Bai? Gainera, nazioarteko mailan esaten digut ere bai, frankismoaren krimenak gizatiaren aurkako krimenea dira. Zer da hori, gizatiaren krimenak aurkako krimenak izatea? Preskribitzen ez diana. Hau da, preskribitzen diana, esan nahi du, delitu batetik urte asko igarotzen direnean, ezin da epaitu. Baina gizatiaren aurkako krimena baldin badira, ez dago epemuga hori. Bai? Hau da, epaitu edozein momentuan. Eta nazioarteko mailan, eta bai oain euskal legea esaten du frankismoaren krimena gizatiaren aurkako krimenea dira. Bai? Horrek talka egiten du amnistiaren legearekin. Ikusiko dugu. Bale? Hemen duzuen gerra eta gerra osteko datu batzuk, orokorrean. Euskal Autonomia Erkidegoko datuak. Nafarroa badaude beste milaka eta Espainia osoan, bai? Zenbat pertsonak hil ziren, oain arte dokumentatutakoak, bombardaketan hildakoak, gerra kontseiluen bitarte fusilatuak, epaiz kanpoko fusilatuak, bai? Hori da, kunetatik ateratzen dirana, bai? Fusilatu zuen, etxetik hartu eta fusilatu. Baina gero daude, gerra kontseiluak ekin eta hortik fusilatzea. Kartzelan hildakoa, gaixotasunez, gehienak, erbesteratua jun zirenan Frantziara gerra bukatu aurretik, gero bukatu eta gero exilioa jarraitu zen, presoak, adibidez gaur egun arte ikerketak, Arantzadirik egin genuen ikerketa bat, eta Hagan, Alcalá de Henaresen, Madrilen, dago artxibo bat, Artxibo General de la Administración, eta hor daude, lokalizatu ditugu, 20.000 fitxak, 20 espetxeko fitxak, 20.000 espetxeko fitxak. Euskalduna bakarrik, Komunia Erkidegokoak. Gero, 2000 urtetik aurrera, hasi ziren esumazioak, gaur egun artek Arantzadik 8.000 gorputz eta 500 hilobi aurkitu ditugu, hau da, estatu osoan, ez bakarrik Euskal Herrian, baina, esan dizuen bezala, errepresioa zen bukatu gerra ostean. 60. hamarkadatik aurrera, belaunaldi berri bat sortzen da, gerra ezagutu ez zuena, belaunaldi berri bat iritsi da unibertsitatera, lantokietara, elkartera, eta hasten da ezagutzen duguna antifrankismoa. Eta hau da klabea ulertzeko transizioa, eta transizioaren violentziare bai. Belaunaldi berri badago, leku guztitan, ez bakarrik Euskal Herrian, nun hasten dira aurre egiten frankismoari. Nahi dute aldatu, nahi dute bukatu frankismoarekin. Baina hemen, Euskal Herrian ematen da faktore bereziak. Beste lekuan ematen ez dianak. Eta alde batetik, Euskal Herria, Euskal Herria, batez ere Gipuzkoa eta Bizkaia, nahiko leku industriala zien, beraz, daude lan baldintzak eskatzen lankideak, ateratzen kalera, eskatzen hobekuntza, onurak eta lanean, ez? Eta beste aldetikan aldarrikapen nazionala dago. Euskal kultura berreskuratzeko, hizkuntza eta azken terminoan badago sektor importante bat nahi dutela independentzia lortzea, ez bakarri frankismoarekin bukatzea. Faktore hauek batu egin zutenean, aurkitzen dugu oposizio antifrankismo indartsuena estatuan hemen, Euskal Herrian. Ematen dutenean, frankistek esaten zutene, los dos virus, el progresista y el separatista, que en estas provincias se unen, esaten zuten hemengo gobernadorea, Gipuzkoakoa. Eta faktore horiek ez dira ematen, lehen esan duan bezala, beste lekuetan. Andaluzian edo Murtzian, hemen bai. Orduan, non ematen da indar gehiago oposizioa, non dauka?
hemen, Hego Euskal Herria. Erantzuna zein izan zen? Errepresioa. Non ematen da errepresio gogorrena, estatu mailan? Hemen ere bai. Bai? Berriro torturak, berriro hildakoak, eta hemen daukazute adibidez, badakizu zein den hori? Hau frankismoa da, frankismoa ikusi dezue. Bai? Hau badakizu zein den? Eibarreko gazte bat? Roberto Pérez Jauregi. Bai? Roberto Pérez Jauregi. Ba, Roberto Pérez Jauregi, igogeita bat urte uste dut zitula, alderdi komunista baten zegoen, manifestazioan, atera zen manifestazio batera, 1970ean, Burgoseko prozesuaren kontra, atera zen eta polizia hasi zen tiroka. Eta hil zituen. Bai? Hil zuten. Hil zuten, ospitalara egon zen Donostin, baina ja hilda zegoen. Hortik aurrera, familia egon da urte asko eskatzen, lehen esan dizudana, egia, justizia eta reparazio, eta ez dute lortu. Hori da biktima bat. Frankismoa bukaeran biktima bat, bai? Eta hemen, Eibarrekoa da. Beraz, transizioa ulertzeko zergaitik violentzia politikoa, gatazka soziala, zergaitik egon zen hor presentea, zeo zer ikusi dugu ja. Bai? Hor daude aurrekariak, hor daude mamiak, nola iritsi zan transiziora, bai? Eze abia puntua eta ze diktadura mota zen. Ezin dugu ahaztu, ze violentzia aplikatu zuen, ikusten zenean edozein oposiziorik, bere sistemaren kontra. Eta hemen jarri dizuet, alde batetik klabe batzuk, eta beste aldetikan kronograma bat, kronograma txiki bat. Gauza asko daude hor barruan, baina azken finean da kronograma txiki bat. Alde batetik termino batzuk. Normalean erabiltzen dena da, ja historiografiari da aldatzen, historia aldatzen da ere bai, historia ikerketa berriak egiten dienean, proposamen berria daude ere bai, ez? Eta normalean kontatu digutena da, transizio modelikoa izan zela, bale? Eta ez hori bakarri, modelikoa eta egin zuten transizioa izan zen transizio posible bakarra, esan beste modurik, bale? Hori beti dago hor. Eta hirugarrena da, adiskidetzeko garaia zan. Eta kontzeptu hau definitzeko, adiskidetzeko garaia, normalean erabiltzen dena da gerra, anai arteko gerra izan zen gerra zibila. Anai arteko gerra izan zen, bai? Biak gaiztoak balira bezala, ez? Bai golpeak eman zutena, diktaduraren alde borrokatu zutena, bai demokrazia eta republika defenditu zen. Berdina da, bai? Hor dator kontzeptu hori. Hortzan anai arteko gerra, beraz, oain konpondu behar dugu gure artean. Eta erresponsabilidade berdina daukagu. Bai? Karo, asuntoa da, gerra bukatu zen, eta gero etorri zen 4 hamarkada. Errepresio, diktadura, eta horrez egon gerrarik. Hortzon, diktadura bat, errepresioa mantentze, eta gizartea. Bai? Ordun, termino hau ere alda errebisatzen. Bai? Adiskidetzeko garaia zan, edo benetan zegoen diktadura bat, eta diktadura pairatu zutenak. Bai? Gero, noiz hasten da transizioa? Hori ere, badago eztabaidak edo zalantzak, alde batetik, eta jarri dizuet hemen lotuta 60. hamarkadatik. Ja ikusi dugu zerbait. 60. hamarkadatik, ja hasi ziren, eta ikusiko dugu, gatazka hor dago, eta ikusiko dugu, ea badagoen zerbait azpimarratzeko hasi zela ja transizio bat. Dena den, argi daukagu, ofizialki transizioa hasi zen Franco hil zenean. Franco hil zen eta hasi zen transizio garaia. Etorri zen lehenengo gobernua Franco hilda gero, baina gobernu hori, gobernu frankista zen, legea frankista zuen. Adolfo den Suárez zen lehenengo gobernua. Franco hil zen eta frankismo jarraitu zen. Hasi zen transizioa, baina lehenengo gobernua ezan gobernu demokratiko bat. Gero etorri zen lehenengo amnistiaren legea. Ezagutzen dugu 1977ko legea, amnistiaren legea, baina lehenago bazegoen beste lege bat. Mugatuta zegoen. Amnistia legea teratzeko kasu konkretuak. Beste batzuk kartzelan jarraitu zuten.
Gero etorri zen erreforma politiko legea, bai? Hemen duzue, 1976 azaroan, bai? 18. Erreforma politiko legea. Hau da, erreforma politiko bat posible egiteko lehenengo hauteskunde demokratikoak. Bai? Baina hor ere kontu zibili behar geha, zeren alderdi guztiak ez zeuden legalizatu da, ordurako. Bai? Ez zeuden legalizatuak. Bale? Trabak zeuden. Beraz, ez zien erabat demokratikoak. Baina, erreforma bat egin zuen, aproposa, egiteko lehenengo alderdi desberdinekin hauteskundeak. Amnistiaren legea. Hor dago amnistiaren legea, 1977ko urriaren 15, bai? Eta hor adiskidetzaren ideia horretan, hor dago, lege horretan, bai? Hori, kontzeptu hori, adiskidetzeko garaia, beraz, amnistiaren legeak jarraituzun parametro hori. Da, frankistak eta frankismoaren aurka borrokatu zienak zigorri gabet usteko. Bai? Baina berdina ziren frankismo diktadura baten kontra borrokatzea eta diktadura mantentzea violentziaren bidez. Zeren ikusten badegua, aztertzen badegu, eta ez dakagu denborari, aztertzen badegu beste transizio batzuk, normalean, diktadura baten kontra borrokatzu dutenak, libre geratzen dira demokrazia iristen danean. Baina diktadura mantendu zutena, normalean ez dira aplikatzen amnistia. Aplikatzen da, frankismoa, diktadura baten kontra borrokatu zutenai. Bai? Kasu honetan, parametro hauetan, adiskidetzo garai horretan, transizioa diseinatu zen, amnistia emateko ez bakarrik diktaduraren kontra borrokatu zutenei, baizik eta baita ere ez epaitzeko frankistak ziena eta errepresioa mantendu zutena. Naiz eta dauzkagu nazioarteko irizpideak, bai? Lehen ikusi duguna gizatearen aurkako krimena dira, eta bareta, bai? Gero etorri zen konstituzioa, Espainiako konstituzioa, bai? Eta hor, normalean esaten dana, bueno, hor agian bai bukatu zen transizioa eta hasten zen demokrazia, bale? Sistema demokratikoa. Baina hor ere badaude datu batzuk esaten digutena demokrazia ez dago osatua erabat. Bai? Zeren lehenengo udal hauteskundeak egin ziren ja 1979an, Gernikako estatutua, badaude parametro batzu, oraindik, karo, konstituzioa onartu zen, baina udaleko gobernua frankista ziren oraindik. Oraindik ez autonomiak eginda. Eta konstituzioarekin, hor, klabea da ere, ulertzeko transizioa eta nondik gatoz, dala ze emaitzak eman zien Euskal Autonomia Erkidegoan. Zeren orokorrean Espainia osoan ontzak eman zuten, baina hemen abstentzioa oso altua izan zen. Hor ikusten da ja, hauteskunden bitartez, baina baita ere violentziaren bitartez, baita baude parametrok ezberdinak, baina hor da parametro bat ikusteko hemen bazegola gizartean tarte importante bat, konstituzioan alde ez zeudela. Edo transizio horretan alde ez zeudela, ados. Bai? Orduan ja zegoen oposizio bat transizio hori. Bai? Eta gero dago beste data bat, normalean hor, ja azken bolada hontan, normalean historialariok esaten duguna, benetan transizioa bukatu zen 1982an bigarren hauteskundekin. Zeren ja eta hauteskunde horretan ja udalak, ja dira udala demokratikoak, estatutuak onartuak, eta hor bai ja daude alderdi guztiak legalizatuak. Bai? Orduan, hor normalean parametroa dira Franco hiltzenetik jakinda transizioa, eta orain ikusiko jakinda frankismoa azken urtetan nola izan ziren, eta bigarren hauteskundekin ja hasi zen benetan demokrazia garaia. Bai? Eta orain honekin lotuta bi galdera daude hori jorratzeko gaia, ulertzeko ondo dela,
Modu honetan ez ze punturaino modelikoa izan zen ere, bai, ikusteko noiztik eta nola. Alde batetik diktadura, 60. hamarkada, lehen ikusi duguna. 60. hamarkadan, violentzia horretan, lehen esan dudana, oposizioa hasten da, antifrankismo eta erantzun violentoa, hori hasi ziren ja aldatzen gauza batzuk, frankismotik, frankismotik. Hori ja, 60. hamarkadak, Frankok ja erabaki zuen zer izango zen bere ordezkoa. Erregea, Espainiako erregea. Zeren frankismoak beti esan zuen, frankismoa, diktadura, transizio bat zen ere bai. Espainia monarkikoa izan zela betidanik, eta monarkia bueltatu behar zen. Frankoren borroka, estatu kolpea, eta bere diktadura zen Espainia komunismotik eta separatismotik salbatzeko. Beraz, ja salbatuta zegoen, monarkia bueltatu behar da. Eta ja, 60. hamarkadan, ja paktatuta zegoen aldaketa hori sartzeko monarkia bat. Bai? Eta beste klabe bat zen unitatea. Espainiak ezin da banatu. Espainia bakarra da. Eta monarkikoa da. Beraz, ja, 60. hamarkadan hasi zien aldaketa txiki bat jarraipen bat emateko frankismoari, baina beste modu baten. Beste modu baten, zeren, ja Franco aldua zen eta hor zaun. Eta bestaldetikan ikusi dezuenez, mugimendu antifrankista indarra hartu zuen, eta hor jarraitu zen. Beraz, daukagu, alde batetik jarraipen zea bat, eta bestaldetikan haustura, bale? Eta oso importante da ulertzeko, transizio ulertzeko, zergaitik ez zuen jarraipen bat, baizik eta naiz, eta monarkikoa izan, beste aldaketan lortu zitula. Alde batetik, mugimendu antifrankistari esker, diktadurak krisia bizkortu zen. Hauza, beraien ideia zan hau, ez aldaketa hori egitea. Eta munduan, oposizioari esker, mundua diktaduraren aurka eta borroka antifrankistaren alde agertu zen. Ja, Frantziako prensa, estatu batuetako, ja ikusi zuen, edo kontoratu zinen, Espainia jarraitzen zula diktadura bat. Zeren ja turismoa zegoen, bai, Malaga zegoen beteta, turistaz beteta. Espainia nola aldatu den. Ez, diktadura jarraitu zen, eta errepresio frankista aplikatzen zen. Beraz, oposiziori gabe ez dakigu zer gertatuko zen, baina diktaduraren eta haren ordezkoaren ideia ezan demokrazia pleno batera iristea. Ezan beraien ideia. Eta oposizioei esker lortu zen zeozan. Izan ere, haiek beraien planarekin jarraitu zuen. Ikusi ez zuen kronograma horretan. Franco hilta gero, ideia ezan osatu demokrazia bat. Aldaketa batzuk bai, baina sistema berdinean jarraitzea zan plana. Lehenengo gobernu, Adolfo Suárez lehenengo gobernua, baina atzean zegoen monarkia absolutu bat, gero aldatu ziren, hor zeuden eia. Eta hemen dago beste klabe bat. Ikusteko nola beraien ideia zen gauzak txikiak aldatzeko, ezerez aldatzeko, jarraipenak emateko. Eta hor daude, berdina jarraitu zuen esparru guztietan enpresarioak. Hor daude enpresako nagusitako bat, Frankoen garaia izan zienak ministroak, gera enpresariok nagusiak izan ziren. Poliziak berdina jarraitu zuen, politika batzuk ere, Manuel Fraga Iribarne ministroa zen Frankoarekin, eta ministroa zen demokrazian. Antonio González Pacheco, alias Billy el Niño, torturatzaile bat, Frankoaren garaian polizia torturatzaile bat, gero demokrazian jarraitu zen bere lanarekin. Militarrak, ere bai, Antonio Tejero Molina badakizu ezin den, Antonio Tejero, golpena, Antonio Tejero guardia zibila zan frankismo garaian, 60. hamarkadan guardia zibile nagusia Gipuzkoan, edo Manuel Ballesteros, polizia burua Gipuzkoan ere bai, 60. hamarkadan. Haiek jarraitu zuten bere lanean, demokrazia garaian. Edo Francisco Mateu Canovez izan zen topeko
epai nagusia, topeko Tribunal de Orden Publiko, frankismo garaian. Gero, desagertu zen, agertu zen Audientzia Nazionala, eta bera izan zen Audientzia Nazionalaren epaitua. Bai? Epaile bat. Hor jarraitu zuen. Eta horrez ez suposatzen zuen, jarraipen saiakaera hori aplikatu zuela metodologia berdina, hau da, represio berdina. Ze suposatu zuen, frankismoaren aurka borrokatu zutena, jarratu zuen borrokatzen parte bat. Antifrankismo hori, Franco hilda gero, jarraitu zuen borrokatzen, oain trantzizio horien kontra. Bai, parte bat. Batez ere, hemen Euskal Herrian. Eta erantzuna zein izan zen, frankismo garaian berdina, polizia hauek, epai hauek, errepresio erabili zuen. Erabili zuen, frankismoaren errepresioan metodoak berdina jarraitzen. Billy el Niño, berdin zitzaion, frankismoa egotea, edo tranzizioan egotea, edo demokrazian egotea. Bere metodoak jazartzeko oposizioa berdinei jarraitu zen. Torturak, hildakoak eta bar. Horregatik, tamalez, gatazka honetan biktima asko aurkitzen dugu. Tranzizio garaian. Eta hemen dauzkazue datu batzuk. Tranzizioaren aurkako talde armatuaren biktima, tranzizio garaian hemen sartu dut Franco hiltzenetik 1982 arte, tranzizioen aurkako talde armatuen biktima mortalak, batez ere eta izan zen biktima gehienek arduraduna, 336 biktima mortala, hildakoak. Estatuaren biktima tranzizio garaian, 318. Hor daude, gehienak Guardia Zibilaren biktima dira. Badaude talde polizialaren, parapolizialaren biktima, ultraeskuindarrak, baina poliziaren lotura daukate. Kasu honetan asko, oain ikertu gabe dago nola izan ziren hilketa horiek. Zeren ikertzen dugunean, etaren biktimak, errezagoa da dokumentazioa lortzea aber nola izan zen. Baina estatuaren biktima ikertzen dugunean, hor trabak aurkitzen ditugu jakiteko benetan hil zien enfrentamentu baten poliziarekin, edo ejekutatu zuten, eta halako gauzak. Eta gehienak, estatuaren biktima gehienak, ez ziren etako militanteak edo beste grupo armatuarenak. Ziren zibilak. Roberto Pérez Jauregi bezala. Manifestazioan zeudenean, edo halako gauza, edo kerebetan. Gero, Euskal Kriminologiako Institutuaren, Unibertsitateko Institutua, orain arte dokumentatu du Franco hiltzenetik 82 arte, 800 eta 53 torturatuak. Hau, ikerketa hauek irekita daude. Beraz, hemen ikusten duzue, ze sufrimendua, zenba biktima daude tranzizio horretan. Beraz, modelikoa esaten dutenean, modelikoak ez dakigu, zeren hor sufrimendu asko dago datzen, ez? Eta gainea, modelikoa esatea ezin dugu mantendu, zaila da mantentzea modelikoa izan zela, aukera bakarra zala, posible bakarra zala, hori ere zalantzan jartzen den, eta oso violentua izan zen. Sufrimendu asko zegoen, gainera guzti baldintzatuta etorri zen tranzizio hori. Ikusi duguna, nola, pixka gainetikan ikusi dugu, nola zegoen baldintzatuta. Eta gainera, amnistiaren legea, ez dator bat nazioarteko irizpidearekin. Ez dator bat. Hor daukagu, frankismo errepresioak izatiren aurkako krimena dira. Beraz, orain ikertzeko benetan ze punturaino violentoa izan zen tranzizioa, oztopo nagusitako bat da amnistiaren legea. Ezin dugu ikertu
ze gertatu zen eta nola gertatu zen. Eta gainean familiak, lehen esan duan bezala, eskubidea dituzte. Egia, justizia eta reparazio jakiteko. Eta hor, amnistiaren legea ere, oztopoak daude. Bai? Esan dizuen bezala, amnistiaren legean, legez, nazioarteko legea, zeren badaude legeetan jerarkia badago. Daude, Espainiako legea, baina gero da nazioarteko irizpideak eta legeen internazionalak. Eta hor esaten dute, ikertu behar degula, jakin behar degula, zeinek izan ziren frankismoaren biktimarioak. Zein izan ziren errudunak Roberto Pérez Jauregin hilketan edo transizioaren hainbat hilketetan. Bai? Eta hau da gutxi gora bera dana, oso azkar jun naiz, ez dakit. 30 minutu gutxi gora bera. Ez dakit galdera den, bueno, ni espero dut